Barkatu. Zeba gelitzu barkatu bilek kanpon. Camilo, guain arteño dena ondo izan da, eta guain ja hasiga a tocar los pelota. Etzaldek, hori nik inditela. Libre, sí, No kontura ya, no te jode. No, hombre, tú. Irabazlea talde gorria. Biratuta meto ikusi, beste ikusi, bueno. Guain ondo pentsauta nahi honian, denbone erdie, etzan dago manitzen. Nahi. Ez dago ondo. Asier, zorionak. Veite percotar. Algo me huele. Gabon Euskal Herria, ongi etorri baserria zuzenean saiora laugarren atala da, eta gaur Joarea izango dugu protagonista. Bueno, hobe esan da, Joareak utzitako ondorioi buruz hitz egingo dugu. Ufa, zenolako atala, igandekoa, ez da? Bueno, baina galdera batzuk airean gelditu dira. Esate baterako, zerk bultzatu du Asier hori egitera, Joarea jotzera. Tania, hemen ikusten dugun Tania. Nola dago Tania? Zein da bere egoera emozionala? Horretaz hitz egingo dugu, baina adi. Talde urdinean ere, ekaitzaren trumoiak entzuten hasi gara. Lehiakide baten jarrera, egon da guztion ahotan. Urkirena hain zuzen ere. Kontuz! Camilok izan du tirabira Urkirekin, ikusi. Camilo, guain arteño dena ondo izan da, eta guain ja hasiga a tocar los pelota. Pues vale, isiltzen eitena. O sea, no derramar deuse. O sea, a mí no me toquéis los cojones. Hori aurrerapen bat izan da, baina honetaz guztiaz hitz egiteko hemen gure katedra osatzen duten solaskideak Xabi Gabon, Izeta, Mantzizidor Padilla, Gabon eta Nerea, Jose, Amaia eta Biurri, ongi etorri. Armaietan ikusten ditu aurpegi ezagunak, pasaden urteko edo pasaden edizioko aurpegiak, gero ere aurtengo edizioko lehiakideen familiakoak, lagunak, bueno, eta hemen Padilla bere kamisetarekin. Kamiseta, gainera protagonista argi batekin. Nik esan behar nun, EITB-ko zuzendaritzaren zan mezu bat neukan. Hau ez da baserria zuzenean. Claudio, hau ez da zure programa. Hau Nataliaren programa da. Programa hau nirea da. Programa hau nirea da. Programa hau nirea da. Programa hau nirea da. Hori da, ja dagoeneko edizio honetan Nataliak egin duen esaldi mitikoa. Claro, horregatik sentitzen ez Claudio. Garba da, ez dena talatu barko zaio. Belaunaldi berriei utzi behar diegule. Programa hau nirea da. Bai, eta bere programa denez, gaur ere Natalia hemen da, Gambara Connection egingo dugu. Natalia, Gabon! Gabon! Hemen, daukat. Txaloak ezakit entzun dituzu, baina Padillak eman ditu txaloak edo egin ditu. Vale. Natalia, pasaden astean, zure agerpenak nolabait esateko hautsak arrotu ditu. Zure Natalisia ere gaur egingo duzu? Noski baiet. Vale. Zure programa denez? Ez, zatitxo bat. Programa hau nirea da. Hori esan zen. Parkaidazu, pixka bat aurreratzeko. Zeri buruzko Natalisia egingo duzu? Bueno, frase celebre batzuin buruz. Esaldi mitikoa. Bai. Ja dagoeneko edizio honetan agertu diren esaldi mitikoa. Bueno, gutxi gora bera. Bai, bale. Gero ingo dugu erronka. Natalia, gero arte ba. Aio. Bueno, az gaitezen ja dagoeneko. Joarearen kontuarekin. Zenolako atala izan dugun igandean. Gauza asko gertatu dira, baina alde batetik. Esan izuen, hankaz gora jarriko zuela Joareak, eta alase izan da. Lehiaketa aldetik ez bakarrik bikotekideak aldatu direlako, badakizue, nahi orain, Asierren bikotekidea da, eta Tania, Izaskunen bikotekidea, baina bai taldeak ere, ze taldez aldatu dira. Bueno, baina horretaz aparte, hitz egin dezagun baita ere, Taniak jasan duen kolpeaz. Berak bizi izan duen unerik zailena dudabarik negutegikoa. Ikusten orokorrin taldientzako ahulena dela. Ez dut ikusten berangan portentu itxel bat. Ez nago ondorai. Tania, zuretzat zama bat da. Proba batzutarako bai. Igual gauza batzuetan bai ez naiz porpentu fisiko bat, baina, bueno. Tania, taldetik kanpo nahi duzuen. Eske denak ez da ona gauzu zidan. Igual aspektu hontan bea aulena dela.
Ja, ez que palizak ja, oza, etotzen ari dira ja, oza, dena jarraian orduan, ja, esango du. Xabi, sorpresa izan da zuretzat Asierren erabakia, Joarea jotzearena? Ba, enuke sorpresa izango. Hasieratik ikusi dut Asierri nahiko zikiniz dala, pertsona bezala, eta ez dite harritu gesto itxusi hau egin izanak. Iruditzen Asierrek, eski are gehiago esango dizut. Finale iritsiko alimazan eta irabaziko alimazun, eta zuk esango alimaziozun. Bide Asier, nahi balimazu, sari ez daukazu partekau berrik, eta zuk hartu harrakozu. Beak etzon bikotekin partekako, dana behantzako hartuko zen. Ez daukazu irudiona orduan? Nik iruditzen olako pertsona dela. Ja nire Asierren arrebaan dago, entzun duzu, zikina... Bai, gustora gelditu zara, ez da esan dozun guztiagaz. Pertsona bat olan kritikatzea ezagutzen ez dozunean, behar bada, errespetu aldetik eta begiratu behar dozu daukasun edukazioa. Nik ikusi dut Taniak hasieratikan, eman diola kriston apoio Asierrei, Tania saio dela pina bat iten bikoteka, lehiaketa honetan bikoteka jokatzen da eta bikotea oso garrantzitsu da, eta Asier ikusi da bere bikoteek igual zaiola. Zuk ikusten dozu, zuk ikusi nahi dozuna. Zuk nola ikusi duzu zure anaiaren erabakia edo nola ikusten duzu Asier? Bueno, nik ikusten dodana da, azkenean dardo guztiak Asierren gana doaz, baina eurak argi esan dabe talde osoaren erabaki bat izan dela, Maiderrek esan eban bebai, eta azkenean, bueno, errezena da orain danak Asierren kontra joatea, Asierrek Tania mindu duela, eta bar, Sabiren berbak bebai, uste soberan daudela erdiak, baina, bueno, joango gara ikusten. Nik Janire, nik zuri barkamena askatu nahi nizun. Aurreko astean esan nun Asier lehiakide altzaria zala eta ondo demostratu du ez dala lehiakide altzaria. Sentimenduak ere ez ditula ere argi utzi du, baina, bueno, postik nago indun lanakin. Eskerrak ez dituela sentimenduak, ze horren negarrak ere faltsuak izango dira, ezta? Eta bere ahotsa ere hor dardaka hori ere faltsua da, ezta? Hori dana faltsua da. Nei iruditzen zait oso estratega hona dela, eta nei horren aldekoa naiz, netzako ez da jokuzikina, baina oso itxusia iruditzen zait, negutegian izatea bere lehendabiziko aldia Taniakin horren inguruan hitz egiten dula. Baina zuk hori zuk hori ez dakizu. Eta argi gelditzen da, ze Taniak onartzen duen momentuan aldaketa hori, argi dago eurak atzean hitz egin dutela. Eta baieztapen hori egitea jakin barik eurak berba egin daben edo ez, kaleratzen direnean eurak azalduko dute. Bidean dagoen gaia, duda barik, baina beste irudi batzuk erakutsi nahi dizkizuet, eta adi, ondoren ikusiko dituzuenak ez du orain arte inok ikusi. Esan nahi dut ineditoak direla. Asierren jarrera, edo jarreraz hitz egiten du Janirek, ondo ezagutzen du eta bere arreba da eta Agian Taniaren negarrak ikusi izan ditugu azken atalian, ba, adi, Asierrek ere bere barruak ustutzeko aukera izan zuen eta kamera aurrean hause esan zigun. Ba, nik gaurko negutegia niretzat txarrena izan da, oso gaizki pasatu dut. Gaurko negutegia oso gogorra izan da, ze pertsona bateri baztertu tielez izan da, kulpable modure, bai, aprobet. Taldearen txako aldaketa behar izan da, fisiko moduen, eta bueno, bikote moduen be igual hobeto izango da. Sinesten alduzue, Josu? Nik papelon, hor esango nuke papelon, osea, botatzen dezu Tania kalera eta bain pena matizula taldeen, alde batea baztertuta ustezu eta bain negarra itxezu edo bain penak intzare junin bardalako, ez da oso ondo lertzen. Barkatu, Josu, ez du Tania kalera bota, egin duena izan da gauza bat taldearentzako ona izan daitekena. Baina baztertu egiten du, osea, zure taldea eta zure taldekin junmartzea asako, hasieratik bukaerara. Horixe, bueno, pixkat pentsatzen nahi da bere taldian, baita bere buruaren noski, hau lehiaketa bat da, eta noski pentsatu behar du bere buruan, ian nola aurrera joan daiteken, eta nik uste dut argi dagoela, eta mesedez, hemen Padilla eta Xabik ez dakiz zergatik hitz egiten ari zaten, zuek bilo dakizuet Tania dela ahulena. Are gehiago esango dut. Nik nahiko gaizki ikusiet froga batzutan. Nik ez dut kritikatzen erabaki hori hartu izana, baizik eta beakin, Taniakin, negutegira arte ez errez esatea. Eta horitzen zait, beak estrategia hona indula. Nik uste dut hori informazioa falta beste ere hitz egin behar dute? Ni pentsatzet Asierren jokabidea aurrera pauso bat izan dela,
bai bere buruarekiko eta bai taldearekiko. Oso pauso zaila izan da, baina aurrea pauso bat izan da. Nik uste taldeek eta bera buruk eskertu ingo dutela eman du pauso hori. Eta ez detuzte faltsua inoekin izan danik. Eta demostratzen du ez daukela beldurrik, pentsatzen duena esateko, berak pentsatzen duena egiteko, eta besteen kritikak jasateko. Ez daukela erazorik, eta nik uste dut hori oso ona dela taldearentzako eta lider izaera daukela. Asierrek ez du pentsau, ez taldengan eta ez bere bikotegan. Asierrek pentsau bere burungan. Batea doz, esaten izatenagin, uste dut hortaineak igual bultza pixkia behar dula, laguntza pixkia bat, eta igual talde guztin laguntza egin Taniak aurra ingo lukela, Ez que nik uste Tania da dela Markoren ondoren bigarren biktima, hau da, talde gorriko bigarren biktima, beha da. Baina taldeek Asierri babesa eman dio. Ez que, a ber, baina... Manzizidor! Baina ulertzen zaten da, froga batzuk adibidez lehenguan bezala, belarra biltzen junbertzun, o gora bera korrika, o lehenguan lokoz biltzen, ez dut iruditzen Taniak, arazoekan Mesedez, jardezakegu lokotxen bilketan ez ere egintzun Taniak, osea, Tania maitagarria da, eta TikToken oso da, baina lokotxak biltzen ez, belarra jasotzen ez, traktoria biltzen, batematek pentsatzeu Taniak traktore batekin ibil daitekela? Bere tarrikia izan denak ea zer esaten digun, Marko? Gabon, azkenen ikusia Asier estratega bat dela, eta earkiteu, azkenen. Programa irabazteu, estrategia oberena dakana, eta ez lagun gehien ditunak. Ados, horrekin, Janire? Bueno, ni pentsaten dut estrategizen kontu egaz, beti motentzagule alde negatibotik, eta pentsaten dut pertsona inteligente danak lehiaketa baten parte hartuten da benien, estrategia bat euki bier dauela. Ume txikizetatik hasitze. Orduen, berak estrategizedako beste dan alez bardin, edo hor beste danak ez dako estrategirik eta denpori pasaten jundiez ba. Inork ez doi kritikatu? Nor kritikatu estrategia batekin nahi dela? Aurreko programan, egon zineten kritikatzen Asier, eta egon zineten bueltak emoten, estratega zala. Eta zikina, hori joku zikina izatea, nik uste dut. Zikina da gauzak atzetik egitea. Esan duena da, pertsona zikina dela. Hori oso grabea da. Joku zikina ez, iruditu zait, Asier izan, baina talde gorriko uste dana dagoela, barkatu Tania, baina danak ados egon dia. Karo ba, Ez que kuestioa da, Asier biktimizago indala eta Asiera negarretzen plan de bai, talden apoioa nahi de, talden apoioa, negero atzetikan, raka. Oso pauso zaila zan, pauso hori mati zaila zan. Ibai, zerbait komentatu nahi du, Ibai. Nik uste dut Asierrek joalea jo bizagoela, klaru zagoela, ez? Beti proba gaizki zabienien bera libretako Tania eskuseta zaben. Osa, nik egin dut hau, Tania hobeto egoteko, nik egin dut bestia nire bikotiak ez duz laguntzen. Osa, estaba klaro, lehengoko momentuan aukeri zagoela joteko join bizagoela. Eta bestiak bain dautzia garrotzi elazito bat, eta benga, pena askokin, baina basoiaz talde urdinera. Bera pentsatzen izan, bere bikotean pentsatu zia, bere bikotikideak Taniak zer egin zezakeen ondo, froga ez gelditzeagatik, edo ez mozteagatik, edo ez galtzeagatik. Irudi berriak dira ikusten ditugunak, bitartean Tania, negutegian hartutako kolpearen ondoren, ikusten dugu, momentu horretan, eta nik uste dut guztiok nolabait imaginatzen genuena, edo imaginatu al genuela, pertsona honek Taniak zer sentitzen zuen, Mari Carmen? Bai, pena handia eman dit Taniak, pena handia eman dit. Baina esaten aizeatena Asierrengan pertsona zikina, eta hori ez da ikusi dena programetan, alderantziz. Berak mespretxututa sentitu die talde gorria lau atal segidatan. Lau ataletan entzun dituzte denetatik, urdinan partez, eta hor denak itxilik egon geha. Eta berak hartu du kapitai bezala, eta ikusi du taldea atera behar barren badu aurrea zerbait egin beharko dula. Bestela, lenguan ikusi gendun bezala, Unaiek etzion bidaliko alako agurra besarkada bat zuretzako, bereziki zuretzako esan zion Maiderrek. Taniak bueltatu zenean besarkada bat eman zion, izugarrizko besarkada. Horrez esan nahi du? Benetako tipoa dela. Ez dula ezer egin atzetik. Arpegi alaia erabat. Gauza bat zehaztu nahi dut, batez be Janire ere gaizki sentitu delako Asierrek edo parkatu Xabik esandakoarekin, pertsona zikinan ikuste dut hori ere nolabait ere aldatu beharko genukela. Ez ditugu hemen pertsonak epaitzen, baizik eta lehiakide. Lehiakide zikina, bai. Lehiakidea, barkamenak eskatu aldizki oso. Barkatu Janire eta barkatu Asier. Janire? Lehiakide zikina esango nuke, bai.
Bueno, obligeta dago esatera, ez da uberan bizotzetik Ez, nik ematen diot aukera, berak nahi baldu, ez, gauza bat, zehaztu nahi izan dut hemen lehiakideak, lehiakideek egiten duten lehiaketari buruz egiten ari garela, ez pertsonai buruz. Barkamenak zintzotasun. Bai. Eskatzen dizkizu. Ezkibili naiz, onartzen dut, bai. Ados? Jasota. Mirenek zerbait, laburtze, irudi gehiago dauzkat eta gainera ineditoak dira. Miren. Azkenean, asierra itokau zaio, alagotxe laguna aukidulako. Baina beste eosein itokau bazitzaion, beste eoseinek jo berko zuen. Berdin. Oan jo norbaitek joko gehiago. Emango du, nok? Oan jo beste mate joarea joko gola, bai. Nik aspaldi izan hori. Aukera ematen baldin bat zaio, bai. Noski, guain izango da. Asierrak ea kritikatzen baino badare, hor baserritar gehiago igual talde, osea, bikote... Zeinek joko luke? Bai, nik bakit, Josekin bakit, bai. Jokine joko da guen dio. Ai. Ez. Jokinek ez du joko. Oraintxe bertan Josek egin duena da pixka bat, hor, beste su bat piztu duzu. Han, Ander, txoizu pixka baten, Ander. Asier eta Tania. Tania eta Asier, baina horrez da bakarrik, konfliktoa hor bakarrik egon, baizik eta, badakizue, taldeak ere nolabait aldatu dira. Talde gorrian. Jakin nahi izan dugu eurentzat, zein izan den akatsa edo ia Asierrek ondo egin duen. Ondo entzun, Telmok eta Maiderrek ematen duten iritzia. Entzun. Bikote aldaketa bazkenian nahi etzai, pertsonalki etzai ondo iruditu. Ni pixka buru makur nago, porque Tania gure txikila da, gure taldeko txikila, eta asko apreziatze deu, eta pixka minduta gaude. Norbait mindu behar zan. Baina, Alda, harrigarria izeta? Nik uste bere buruan gamakarrekan pentsatu dula, ez? Asierrek? Asierrek. Nik uste hasta igual kaltia eta indiola ekipuai, ekipuak zan due malkar maite ziala, ez? Ja kariñu hortazekaen. Eta igual gaina indua bere burua kondenatu indu, ekipoa pertsona berri bat ekarri, eta gero aizkorak jadotzeko momentuan. Nik uste pixka kondenatu indula bai bere burua alde hortatikan. Eta ber nahi nola iristen da noen talde berrira, esan nahi dut. Igual eta onartu izango. Asierrek talde gorrian lidergo hartu dula, ja. Hartzeitu erabakik eta jende guztian ikustet gehien bat behan talden behakin daula. Telmo ez dago ados, berak hartutako erabakiarekin hor ikusi duzu. Nausi batek erabakik hartzeitunen danak ados ez dira. Ezkerak lider hartu zuen, porque froga bukauzun orduko esan zuen, eske nahi guain epeian tokosat, eske igual goian nahi nun. Froga bukauta gero gauza bat esango izu. Inok ez du hemen aitzatzen, Asierrek bere burua arriskun jarrizula erabaki horrekin. Ja, baina eske beti... Barkatu Maite, baina berak horia izan zuen froga egiten ari zen bitartean nahiago zula goian egon lan gehiago egiteko. Orduan, gainera nik uste dut, benetan errepikatu biak batera hitz egiten baduzu ez da Errekironetan ebernia zantzun, beste postu baten nahi honun, momentuan erabaki. Arrazoi osoz, eske ezin diogu kendu arrazoi. Horretxe zabitze esaten, zabitze esaten hartu daula liderko bat, ez daula hartu proba baten, bez? Osea, Errekiroletan Maiderrek hartu zauen liderkoa. Belarme eta itxerak orduen zigorrek hartu dauen, noiz hartu dauen bere burua salbetako ikusi hauen momentu horretan, berriro goiet berdinera. Baina jazta, horratikan aldatu du bikotia, ze ikustea bere burua gehiago aldulain, da bikote horrekin ezin dula, horretikan aldatu du. Orduan, txatikan kritikatzea, ikuste dut, bere burua kapazidade gehiokin, da bikote horrekin ezin baldin mau, bere buruare landu beharko, gehiago forzatzeko. Unai, zein izan da Asierren jarrera? Lidergoa hartu ote duen ala ez, kapitaina izan alda? Asier negizakoa da, eta Asier liderko oztu hartu. Nik Asier ongi zautut, denbora gutxitan, eta egia zan, nik uste taldekiko eta berekiko hori bai egin dula, minon, bueno. Baina, baina, a ber, uste dut izetak esan duela, ez da? Berekoia izan dela, ez? Bere buruan makarekan pentsatu duela. Pentsatu duela bere estrategian, ez taldearen estrategian. Hombre, beria pixkate iguale bai, egia zan. Baina gero taldeak egin Nolako alda, Unai, nolatan jarri behan burua arrisku. Xoen pizkabaten, Unai. Baina ikaskunena, jundo bazkanen. Entzun, eskarrik asko. Unai, zuk esagutu duzu lehian. Bai. Asier negizakoa da, hoi bai. Tipoa lasaia, eta... Ia esan, ez dakiz esan. Horren Asierren beste alde bat ezagutuko dugu, ez bakarrik Asierrena, Taniarena baita ere.
kontraesana izan daiteke, baina Asierrek Joarea jo badu izan da Tania urruntzeko. Baina era berean ikusi begirada hauek. Oso ondo eron gara honetan. Erabaki bat hartu behar zen da. Nigatik, taldeagatik. Kriston pena. Ez da etxea joango. Bueno, Oberena zara, badakizu. Bueno. Ez egin negar, Venga. Gatu altzarete begirada honetan, hemen daukagu. Nik Begirada, uste- Padilla, begirada. Begirada batzuek asko esaten dute. Padilla eta gero gora noa. Nahi pena mateit, Taniak. Ez da maitasun begirada bat nire ustez, da... Pena sentitzea ere ez dakit oso ona. Ez, iruditzaitelako beha gaixua gatu dela hor, haulena bezala, denek bere taldeko inork ez du maite... Ez, hori esatea, Alex talde gorriari buruz, nik uste dut demostratu dutela, Tania maite dutela, baina egia esan ez da. Arrebak ezagutuko du ba, Asier? Janire. Bai, kuriosa egiten jat, Padilla, Taniarengan ikusten dozu hori baztertuta eta dana, baina gero Asierrenganako kritikak egitea eta bere negarra sentimenduak faltsuak direla eta hori ez dugu aztertzen badazpada. Are gehiago, nik botako dut bebai beste gauzatzu bat. Usto dano dakigula programak Joarea sartzen duen momentuan, apaingarri bezala egoteko ez duela sartzen. Orduan, hor behar bada buelta batzuk eman behar dira, ezta zein da Joarearen funtzioa. Bikota aldaketa egiteko. Nei Joara, izugarri guztia ez zait, eta Asierrekin duna, guztiz, ados nao, baina ez zait formak gustatu. Hala, iruditzen zait, baina zaude berriro errepikatzen, zuk ez dakizu berak zeberba egin duen, eta ikusita Taniak onartzen duela... Janire, guk hemen programan ikusi deuna hori da, eta noen ez zetula... Baina ez dozu aztertu, Taniak onartzen duela aldaketa, beraz, izango da berba egin dutelako aurretiaz. Taniak jan egutegian jakindu. Baina talde osoa zion, Tania barkatu benezutzako, zuzea haulena, hori entzutea eta jasatean ikusten komplikatu. Nik ulertzen dut, baina nire neba da zure iritzia, gogoratzen dugu, Kepa, Markoren aita dela. Pena, Marko eta Miren eramantzian bere garaian. Claro, guai. Netzako ondo indu, bere aldetikan bota du, eta talderen aldetikan, eta ezaztu bere burua jartzen dula arriskuan, Asierrek. Asierrek, bai. Osea, hori ez, pimarratu. Hori da. Eta gaina Taniak ego, kriston bezarka emate jo, eta esate jo, bueno, azkenean ondo hartzen jo. Erlazio sano bat ikusten dut, adiskidetasun erlazio bat. Eta, bueno, askotan onartu garrituko zeintzuk diren gure mugak, eta Taniak ondo onartzen ditu, eta ondo dau. Eta nahi oso ondo, oso ongietorri politia ingo diote talde urdinen, eta bera gustoa jongo da, ze ikusi zan talde gorrilla irabazi zuenean nola juntzan beraien gana dena besarkatzia, en plan pelota, eta la pelota bat nahi. Egoizue, nik ez dut ahaztu, oantxe bertan, duela gutxi, Josek piztutakoa, eta Ander hor buruan daukat. Esaten du Josek, ez dakigu, baina, urrengo Joarea jokinek joko duela, beraz. Aukera eukizkioz. Ez, zuk esan duzu, Zuk oin atzera pozurik ez, Jose? Txeixu pizkadaten, Taniaren papera dela eta Karmelek zerbait esan nahi du. Karmele, mikrofonoik badaukazu, hartu. Hor marka egon zarete eta itzein. Ni zuk esan dozuna erlazio sano bat ikusten dela Tania eta Asierren artean, nik uste dut ez dela bat ere erlazio sanoa. Osea, azken finien, Taniak ez dakit adorago egiten da ben Asier edo, baina nik esaten dut zut, niri Asierrek hori egiten bauzta, nik besarka da, vamos, bere etxea. Baina ez da erlazio sano bat. Azkenean berak baztertu zaitu modu baten, eta zu hala ere eskerrak ematen dizkizu eta nahi dozu berak irabaztie. Niretzako hori da idealizatua izatea norbait eta errealitatez ikustea. Nik uste dut Tania zure laguna ondo onartzen dituela, zeintzu diren bere mugak, ondo onartzen duela, zein den bere izaera, eta horrekin aurrera juten dela. Nik uste dut horregatik erlazio sano ukidezakela baztertu duen pertsonatekin, eta ez da baztertzea, da aurrera, da jolastea. Marko!
azkenen erlazioak kanporako utzi behar da. Hemen erlazioaz du zertako balio, hemen irabazi behar da, eta bakarri jun behar bau, bakarri jun. Baina ez naz esaten ari erlazio, maitasuneko erlazio bat dakenek edo erlazioa dizkide erlazio bat. Haien artien erlazio bat dago. Nahiz, lagunak izan, lehiakitak izan dabe, erlazio bat dakau danen artien. Baina txarra ez da izango, ze besarkatuta eta alkarrekin baina nik uste dut, azkenean bera itxututa dagoela, Tania. Nik uste dut itxututa dagoela. Hori egiten dizu norbaitek eta zu gaina, besarkatu egiten dozu. Ni urrengo proba noa, berai, zuk hemen ikustezu nahi zetxezu, baina ez dakizu benetan zer razio dakoen. Baina ez erlazio zona ez da bia izango, bera joale jotzen duen momentuen. Baina eske ez da bere erlazioakiko joare jotzia, baizik eta lehiaketarekiko. Orduan, pixkate jakin behar da noa odian gauzak. Janire! Bai, eske, bueltatzen zarete berriro epaitzera, eta esatera Asierrek egin diona, ez dakizuela euren artean zeberbak egin daben, ez dakizue ze helburu daukaten, ez dakizue Tania Troiako zaldia izango badabe, orduan, hain erraz eta hain ola. Orgullo pixkat berdu mondo honetan, osea, saldize eskazien hasia da. La leche, azarrazoik ikusten. Begira da hortan gorrotoik ez dago, Nik ez dut ikusten hor gorrotoi, mala letxe, ikusten begira da. Zergatik aserratu behar da Tania azizide horren ere momentu bat, oantxo bertan Janirek ere bota duena nik gorde dut. Troiako zaldia ote den Tania. Txusue pizka baten zeren hemen ikusten dugu Taniaren begiradan nolakoa izan den, Asier begiratzean, baina bihotz zatituak edo minduak hauek ez dira bakarrak izan. Zer gertatu da nahi eta Izaskunekin. Nahi. Txarto, ez dut gure. Triste nao. Sentitzen dute, baina asko botakoz faltan. Nik dana emangoet, aber ne parejanek meiz etortzan. Bakizu hau ezala ne aukera izan, Asierrek aukera zaitu eta kriston pena moto ez da. Ze azkenien Susani bikotea eta hau da gure taldea. Hau, dekogun hau buen rollito, maitasuna deitzen dugun nadakue kristona dela eta... Txinti, Gabon, Nairen laguna. Gabon. Nola ikusten duzu nahi? Oso triste, ze bera oso sentimentala da eta Izaskunea zein dagoen bikotie paregabie da. Kristen erlazio ona deukieda energia oso politxe eta talde gorrizan bere aurpegi honagaz jungo da, ez teket inungo zalantzarik, baina kosta ingoiako. Ez da talde urdina, ez da bere taldie, da kosta ingoiako. Nagore, Izaskunen laguna da? Bai. Handia izan da hor erakutsi duten pena edo tristura edo triste ere Izaskun? Azkenen 24 ordu batea, ean arten afinidade hon bat daukete, eta normala da pena sentitzea. Baina, bueno, nik argi dauket, Izaskune burruka ingo gula, berriro bere bikote hori ekartzeko, ez? Ez guztiak hasi dira hemen euren kinielak egiten, berriro ekarri al izango ote duen hori ez dakigu. Helduko da. Ni burrukatu ingo dula, ziur. Burrukatu ingo dula. Lortu al izango duen edo ez, beste histori bat izango da, baina ni ziur nao, aukera baldin badao behintzat, ingo dula. Orduan Taniari berriz berdina ingo jote. Pinpon baten moduan, ez da? Urdinetik gorrira. Zenez, Izaskune bere ondo neukite eta oso ondo zunekin gehituko zea bukara arte. Normala nahien bila jutea, ala? Bueno, orduan joarea jogorko du, ez da? Noski bai, Eta zikina izango da orduan hori. Oso garbia izango da. Logika guztia. Txintik itzegin nahi du. Zikina ez da izango, azkenian Izaskunek bere bikotia gaitxik burrokako dao. Eta Tania, bere taldera, bere hasierako taldera, bi aldu ero. Orduan oin jokua zein izangoa, nahik zein godo bain, beste taldeen, bere talde, lehenengo taldeen alde zerbait egin, Beste troiako zaldea. Nahiara ez da olakua. Nahiara jungo da, bere aurpegirik onena, eta hau da neure taldi egon. Da, onartu biko dau, eta ingo dau, berak dekoren onena emon. Men Janirek esan du, hori nahi orduan ez da troiako zaldia izango? Ez da izango. Ez Janirek botatako bomba horrekin gelditu, naiz eta? Ez nahiara ez da izango, ez da Tania. Talde gorriaren alde ere naik, egingo du? Ni pentsatu dut baiet, eta ni espero dut baiet, ze oin gorrize bere taldie da. Orduen beti burrukatu bizu, zeure taldie dan,
Joarea agertu eta dana hankazgora jarri da, eta baita ere, basarria zuzenean ere hankazgora jarri da. Ze batzuek egiten dute, berriro ez dakigu. Joseke, bota du. Josek bota du, Joarea berriro joko duena izango dela, bueno, berriro edo, urrengoan, Jokinek. Zemoz, ondo? Ondo, Samarko. Eark, ikusten zaitu gustora. Hala, berdu, behin honea etorezkio. Ondo egin da. Jokinek Joarea jotzen badu izango da, Andrea urrunera bidaltzeko. Ez, Jokineko esekula ez dingo. Jokinek asierre baino bilotz gehiago. Bihotza de bat, baina Jokineke irazteko kualidade asko zeuzkik, Bai, dakan pare jakinde bai, Dakan pare jakinde bai, kanbietu gabe. Falsoket egin be. Ikusiko diau. Bai, ikusiko deu. Miren, begira, miren, nola da hon? Miren. Aitzaldek, dakan pare jakin iruitzezak bukaera jaukoala? Noski. Hori ikusiko ju. Porque asierrekin duna beste gehiago egin berko ie. Bale, baina Jokine bakit ez du lehengo. Hori ez dakak esatikan, ez dakela ikusi guen dikan. Ez, baina jaiozko oztigitzautze Jokin. Zabak egitze bilozdun. Hor gauz asko kanbiatze jok. Bai, ikusi deu. Asierrek etzeko bihotzik ala, Ea kutsuneagatik batez? Txik eta nik bere situazio zingo benik ega. Nik hoi bintzate. Arrebak itzein nahi duela Asierri buruz itzeiten nahi zaite, Janire. Bai, ze behin berriro, Jokin defendatzeko ez daukazu zertan beste batzuk zikindu. Bai? Nik ez zikindu, Asierren beburua zikindu du. Konparaketa bat egin dozu eta ez daukazu zertan konparatu. Nik kartan baina gainen jarritxot. Asierrek zelako bihotza daukan edo ez daukan. Beraz, mugatu zaitez Jokin defendatzera zure argudioekin, beste batzu sartu beharrean. Marko! Jokin ez da tontua, eta honea etorria irabaztea, eta hori ikusia, bueno, ez du esan, baina ikustea probetantaena, eta... Ez hori bakarrik. Andre ateako du azkar ikusiko zu. Ez hori bakarrik, Ander, lehenengo saioan bere burua aurkeztu, nola imunea zan, bere burua aurkeztu zuen esken ikun behar nun Marko botatzia ez dakize, da beste guztitan, egon da isilikan, iskin batin izkutauta, hori da irabaztea. Irri, nik uste Jokin da hola pixkeatola pintatzen duen lagun batzu bila nervioso jatzen hasi dira, Asierrekin. Ikusten duela oso kontrario gogorra dala. Finalea behira eta Asier izangoa hori izangoa. Gaina, Asierrek txikira sekula ez du jokauko. Beti handira jokauko. Ua ez da hona etorri bigarren hori guarren eitia. Garbi izan zin, irabaztea etorri zala. Gauza da Asierre jakide ona edo txarra izatea eta bestea gesto itxusi eukitzea. Gesto itxusia zeatik. Ua izan da konsekuentea. Bere burukin konsekuentea izan da. Eske garbi ez da izatei. Kontratu zarete jadagoeneko hemen batzuk agertu dira. Esaldi, ez dakit mitikoak, baina Janirek botatakoak ere harribitxiak izaten dira, Nik Troiako saldiarena, ja ez dut borratuko, ez dut ezabatuko. Egon zaitxesor. Oain, esaldi mitikoak aurkitu dituena, badakizuen norden. Natalizia egiten duena, hemen da Natalia! Natalia Gabon! Natalia, ezatean joan, ongi etorri, baina nola zure programaten, mesedez? Zatitxo hau, bakarrik. Zatitxo hau. Ondo, Natalizia izango da, orduan esaldi mitikoekin, ez da? Bai. Esaldi mitikoak aurkitu dituzu, ediziones... Saiatu, dia, baina oraindik nire ustez ez dute lortu. Zer ez dute lortu? Frase potente bat. Zuk zure edizioan lortu zenituenak? Bueno, oraindik programa hau nirea da. Ja dagoeneko zuk edizio honetan, programa hau nirea da, hori ja esaldi mitikoa. Ordan, zuk egingo duzuna da top? Iru posizio emango ditu. Bale, baina hemen ikusten dugu. Top, bueno, hori, bale. Irugarren postuan, nor dago irugarren postuan eta ze esaldi mitiko esan du? Petatu. Petatu? Petatu. Mai Carmen, petatu! Zure semeak! Bota. Ikusiko dugu irudiak? Zure programa den. Bai, petatu, arribeko, baserritar, modeloa. Natalia. Ikusten zaio petatuta daola, mutilau, baina, bueno, orain esaldi hau, kilikolo. Ez duzu ondo ikuste? Ondo ikuste, baina orain dikan saiatuz dezake gehi. Induela pixkat lan saiakera, baina ez du lortu. Orain dikan... Ez. Zu maistra bat zara horretan. Bueno, Bai, Mari Carmen bere ama hemen dau. Ikusi besterik ez dago. Horregatik? Ze harro dagoen, bera. Ze harro dagoen. Amari, txalo bat emango dugu. Txalo batzu.
postuan. Bigarren postuan? Andrea. Andrea. Andreaz, ez egin dugu orantxo bertan. Horreta. Andreak zer? Esan dulako pina desestrukturada dela. Anana desegituratuta. Horrelako zehose. Desegituratua izango da. Ikusiko dugu? Ikusi. Makusi. Hori taldea daue desestrukturaute daue. Da pina desestrukturada. Abona da. Hobeto. Ondo. Hobeto. Hau hobeto. Ze arroa den, Natalia? Hau hobeto, bueno. Bai. Bueno, nire gustatzen zait, anana desegituratua, begira, bihurriri asko gustatzen zaio. Izugarri, nire izugarri. Gozatzen duzu. Bai, ni gozabile. Erki, gozatzea, etorri gara. Bai, horretik. Bizitza honetan zuzuritzea. Hau azaltzeanen, baki, uze pasauko ala. Hau izena daka, pertsona hau izena daka. Natalia, barkau. Ez naiz txakurra, Natalia. Ba, izena ipini, Bai, hemendik aurra Natalia esango izu. Bihurri izena ipini, Zunei bihurri lasai ditu, Nino molestatzen da. Ikusten duzu bihurri? Gonzara lazan bat egitera eta zanga! Baina katerra hauka, nahi hola gustatzen zaizki. Gustatzen zaizki. Bai. Beran enkantu bauka hortan, Bai. Bueno, bigarrenean, Andrea. Toparen topean, beraz, lehenengo postuan, nor? Ba, hemen txago, platoan. Hemen dago. Gure plato honetan ja, lehiakide batek... Miren. Bota! Me cao behin, tío. Tokatu zaizu. Esan. Ikusiko egu zure... Bai, zaino. Ba, horrega. Bainez nadoz. Txarekin. Ba, hemengo estatutokin, da, epaien joerekin. Aupa, mire! Toparen topean, mire! Zer iruditzen zaizu Mirenen esaldia? Ba, oberena, irutatik oberena. Azkenean lagunak egingo zaite. Oso ma. Urrengo bizitzan, hau hontan ez. Oso, Esan, nera aldetik ganez. Urrengo igual bi edo iru. Bai, edo 100 urte gehiago, bai. Gutxienez. Nik pentsatzen nuen Edo 1000 igual, bai. Baina zer gertatzen da, Miren? Zerrez, lehenengo eguneteko horrela dagoela, bai. Lehenengo egunetik? Miren, superpolitia izan da zaniztuna. Ez dakit jarrera oire pizkatzuke aldatu, maitia. Ni, azteko ez naiz faltzua. Ja, baina gauza politia esan izu haintxe. Naizuna, estatutuak aspaldi zen ikoni. Oida. Ez. Baina orduztin behar duztur elaguna izateko. Ez errez, ez ez nahi bera elaguna izan. Nik hori da. Saiatzen gara, Marko? Atila bat ekarri zut, nahi bazu gero hartzeko. Vale, primera. Atope, sartuztea lehenko bezala. Bai, horrela, hola xena. Hobeto lasai gotea. Ez, hola xena. Programan atope honitza, baina hemen lasaiago. Horrela, ikasi barko zu bizar. hemen ez zer ikasi behar. Bueno, ba orduan, earki jungo zaizu programa eta bizitza. Zu baita, lasaitu behar dezu, pixka. Hau baztertuen txokoan nerekin gileko. Earki hau zan, Hau zu. Ni hau. Animarekin hitzeiten hau zan. Ni hau. Bueno, nahiko. Emango dio sorbalda eta listo. Natalia, Errexera hori da. Zer gertatzen da? Zer gertatzen da? Que no me cae bien, está listo. Ez baina, a ver, es que mundu guztia no te puede caer bien. Jende guztia gaizk erortzei hola, neskai. Ez, jende guztia ez. Bi pertsona, hemendikan bi pertsona bakarrik. Ni bat. Ez, bi pertsona gaizk ondo. Ez zure izena zan. Bi, hiru, lau, bost, Bai, lau, bost, más te gustaría. Bai, zure problema da. Ez zurea, bai, beneta. Beitu farrezka, eskezet zurekin bai, ni behintzat farrez etorri naiz. Bai, ni baita. Egunen baten terapia bat egingo dugu. Bai. Talde terapia bat. Ba, adibidez. Adibidez, jakiteko, Natalia sartzen den bakoitzean, zergatik gertatzen dena. Porque superguai. Beste, gizango dute errua. Amaia isilik dago. Bai. Zein da, Amaia barkatu? Ez ezagutzen zein? Padilla! Uste dut, bideo polit bat ikusi behar dugula, orantxe bertan! Padillari nola gustatzen zaion ere. Padilla, eskerrik asko. Esaldi mitikoak ikusi ditugu, baina zuk argi daukazu. Baserriaren unibertsoan, esaldi mitikoenak sortu dituena norden. Argi daukazu hori. Ni neu. Dudarik ez da egon. Eta hori frogatzeko zerbait ekarri alduzu. Ba, irudi batzuk. Politak. Oso. Zakit. Ederrenak. Ikusiko ditugu ba.
nahi detentzun epaizeak abertzer esaten digun. Ikusi girazkazala ze polita. Dakat medikuaren informea horrekin ez da jolasten. Que soy una drama queen, osea, drama queen, drama, gora drama. Zorionak, pitxi, ni peti suiz. Esto, segonistas, mesede. Informea dauket, eta zuri ez dizu erakutsi behar, hori hasteko. Eta beti. Bai. A ber, emakume honi meritu hori ezin diogu kendu, Padilla. Ezin zaio kendu, horregatik da honena. Zu bezala, pitxi. Eskerrik asko. Eze polita, bien artekoa. ¿Ves? Me cae bien. Ara, bueno, batzikera hemen badau. Natalia, eskerrik asko! Zuri. Zure tokira! Padilla. Ez que amaiagatik esaten nuen, bizkat. Amaia txintxo egon da. Ja, gaur txintxo zago, Eskenen txintxuan, naiz? Joareak gauzak hankazura jartzen dituela, hemen joarea hemen daukeu. Ni alperrik ez nahi zaitxuko, alperritan nakin alperri zatea. Gozinateke behakin urrengo edizio batian. Niko eskertuko nik. Gozinateke urrengo edizio batian behakin Nataliakin. Obik aizkiratzek ez ote dau. Nik, Jose. pasaden astean ni saiatu nintzen, eta hemen ere Mirenekin eta Markorikin, baina... Oaindik ere, hasteak badauzkagu aurretik ikusiko dugu, Denetarik gerta daiteke, Bizitza honetan sorpresak eta sorpresak non nahi egoten dira. Ez dakit urrengoa sorpresa ote den. Urkiri buruz hitz egin behar dugu, are gehiago, Kamilok Urkirekin izandako tirabirari buruz. Hauze. Gelitxo gargaragu bilek kanpon. Proba irabazteko, akaso orde erdi atea zuen sartu dalko zuela, Kamilo? Ze azkenko gauz diteko ez? Ze azkenekoa. Erratiazteba gelitxo gargaren beratani kanpon. Bilaun behar duelako. Errantzeba. Hau irabazteko zuen kanpon gehiatu behar duelako. Ruitu zait, aukeraketa bastante un poco mierda. Kamilo, guain arteaino dena ondo izan da, eta guain ja hasi a tocar los pelotas. Pues vale, isiltzen nahi dena. O sea, no te ramardeuse. O sea, a mí no me toquéis los cojones. Gogorra gero, Bizi genuen tentsioa edo nabaritzen zena Aizea Gabon. Gabon. Kamiloren laguna. Bai. Zuk aurreko baserria zuzenean saioan ja aurreratu zenuen. Bai, pixkot. Kamilo ez zenuela ondo ikusten. Ez. Ta nik uste dut oraindikan ere bere taldekoek ikusten dutela aula. Kamilo ez da etorri hor lotan egotera. Bera etorri da irabaztera. Eta ari da demostratzen probetan, ez dut ulertzen zeba gelditu zen kanpoan. Ze azkenean demostratuzun aurreko proban, badula resistentzia, orduan ez dut ulertzen, hori. Zure ondoan... Beti Kamilo aula bezala ikustea. Eta batez de Urki hor ikusi dugu, ez da? Karmele Urkiren laguna da, Karmele Gabon. Eixo. Nola ikusi duzu zure laguna? Ondo, nik uste dut esan dula, dena pentsatzen dutena. Ez dut uste utzi da benik kanpoa, agian aula ikusten da bielako, baizik eta norbait utzi bastutelako kanpoen, eta proba aurretik izan zen erabakile izan aurreko egunien agian sosketa bat egin altzala edo ez. Izan zen aurreko 10 minututan, eta gaina behitu nola jarri izan bera. Orduan, nik uste dut, gero gaina Urkik esan zaben, bale, Google dituko gara kanpoan, eta bestiek esan zabien, ez berak jokatu bartzula. Orduan, nik ez dut uste Urkin asuntoa bakarrik izan zala, izan zen zer unanimea, eta 10 minutu lehenago erabakitako gauze bat. Bueno, errantzun geldituko zela kanpoan, baina benetan ezun hori sentitzen. Nahi zuten Kamilo kanpoan gelditza, ez da klaro. Normala da. Nik ez detola pentsatzen, ez dakit, ez da gaizkitzeita baina ikuste Kamilo pixkat biktimista hasieratik, ematen do dana txarrea, en plan, todos me atakan, ez dut uste, tío, igual zu sentitzen zea hola. Nik uste dute Kamilo egiten horren aurrean nik ez dakit Aizeak zerbait erantzun nahi dion Josuri. Biktimismoa egiten ari dela esan dut Josu. Ez, nire ustez jarran dut ez. Baina hasieratik bere jokua izan da, no, todos me atakan, eta uste ez. Eski igual zuk hartzen dezu jarrera hori hasieratik. Baina eski apartatu indue. Elena etxugea, xerrengatik izten da esaten da honek zein du Urki. Zakikari olako zerbaiten aurren igual inbardezuna da. Kamilo izaera era ikusi zen aurreko programin. Nola bidanekin ere egontzan horret txarto, gero programa hontan bebait txarto, danekin azkarazoak.
Osea, nik uste dut autopista batean mazoaz, eta danak kotxi guztiak zuren gana badatoz agian zuzoaz kontra. Baina eske behar nahi du, baina behar demostratu nahi du zerbait ez ditu nahi horrek usten. Olako izaragaz demostratzen dozu? Olako izaragaz, ni badakit Urki dela kriston baserritara eta ari da demostratzen, minio utzi pixko Kamilo hori ere gai da. Baina nik ez dut esaten Kamilo ez da nik, eta gero probetan ikusten da nola Kamilok kriston lan egiten da, ben. Baina norbait utzi bizan kanpoen, zuk nor utziko zen du nor? Bale, Urkik erran zuen, Kamilo kanpoan uzten dut. Baina ez Urkik, oza, danak. Urkik erran zuen, Kamilo kanpoan uzten dut proba hau irabazteko. Ta Kamilo zertara joan da? Irabaztera? Izeta? Bale, baina bi kanpoan laga behar ditu, ez? Osa, si bi kanpoan atu. Ekipo guztia pentsatzeu, debilenak, pareja hori dela, orduan logika izango da kanpoan gehatzea. Ekipoak irabazten elmau, eta behantzako ere bai logika izan behar du. Bueno, gu beha kanpoan nahi denako debilenak genak, orduan ekipo antzako hori da, behaiek kanpoan gehatzea. Hori asimilatzea ez gerretxa. Joder, baina tokatu intzaiz. Jade bere papele maita eta nike uste diat nire izaera fuerte izango ziala, osea, taldetik bastartuta zeok. Azkenean behar debila. Bea, eta bere bikote baserritarrake, baita atea barlike txispa geixo eta defenditu Kamilokin batea eta balio duela demostrau. Ni netzat Kamiloko haindik talde urdinen beran tokia ez du bilau. Ez du bilau. Persona berezi xamarra ikuste gaina dela, eta behan tokie haindik hola harreman estuik eta inokin ez zaio ikusten. Igual joarea behar joderkoik. Ba, bueno, hori ikusiko dugu ez, baina haindik ikustet talde zaparte bezala, ez ikusten asentauta hor. Jotzekotan bidanek, jo beharko luke, ez dakit zuentzako aukera bat izan daiteken. Are gehiago esango dizuet, datorren atalean edo urrengo atalean, nik esango nuke, Kamilok barruan gordetzen dituen haserre guzti horiek estanda egiten dutela. Biek dire como, daudezela hor gotxin, en el mando, como los protegidos. Zentzu dira? Bikote hau, eta baita. Itzin goduzue, adi, urrengo ataleko aurrerapena izan baita Ander. Jokin eta Andrea, alde batetik, eta Urki eta Lucia. Kamilok seinalatu ditu, babestuak direla. Bai, nik uste Kamilo Jokin amoste mostratu ezun, behar babestu izango zela. Begira, pasaren astean nik hitz egin nuen talde urdinen konplot txiki bat zegoela, eta jende guztia, ze konplota eta zer? Nik uste dut Jokin eta Urkiren artean badolako konplot bat, beraien artean ez bozkatzeko azkeneko frogara joateko. Horregatik Kamilok esateu, kontuz hauebekien ze hauedia beraiek, bai Urkik eta bai Jokine jarri dute bere burua lidergotza bezala, talde urdineko erregeak bezala, eta orduan haien kontra doa. Eta oso ondo egiten du Kamilo bere posizioa defendatzen, ze bakarra da posizio hori defendatzen. Bakarra sentitzen da eta bakarra defendatzen. Eta oso ondo egiten du. Carmele. Nik uste dut, haiek ez da behila, haien burue jarri lider moduen, talde guztia jarri da haiek lider moduen. Edo ze uste dozu, bestiek ez uste dut beraiek hitz egiten dutela, froga guztietan beraiena da, bere lehenengo hitza. Froga guztietan beraiek hitz egiteue. Bestiek berbaitxe, baina bestiek isilik da. Iteue, baina isilarazten dute. Oi noz. Hordaz berbetan eta Urkik esaten dago, hau zuek geldituko zarete kanpoan, bestiek ez da bia zer esaten Urkik esaten dago horpeizera. Bestiek isilik. Nik esango nuke, nireakin oso ados nahola. Bai? Aize ondo. Oso sincera, Kamilo gaurren berduna bere jarrera defendatu. Hori ados. Baina bez aurreko frogan, daude, adidez, ni baserritarra naiz, baina nik ez dakit zuatza meta bat iten. Torran zeuden Jokine batzuk, basekitena nolain teorian, gero ezan ondo oso ondatea. Meta bat egiteko talde lan egiten da, eta gero, esan behar dugu, eta gainera atalean ikusi zen, Kamilok eta Bidanek egindako lana oso txukuna, oso ona izan zala. Ja, claro, barruan zetozen sariak zen egalditu zitun. Jokinek. Hau da, zeuen pertsona batzuk leku batzutan behar ustezena behar ziala, eta igual pareja bezala bukaeran sartute igual dituen lan askarroa. Zerbait esan nahi dizu, Aizea, Kamiloren laguna da. Nik uste dut ez dela hain grabe, ordu erdi bat berandugo sartzea, baina Kamiloren sentimendua ja dago atzetik. Osa, hor dauden, ere ustez Kamilok erranduen bezala los intokables, eta ezin zaie aurre egin, ematen du. Urkiri buruz hitz egin behar dugu, azken atal honetan ere, salaketa bat egon delako, Urkiren kontra. Urkik jokoan protagonismoa mantendu zuen, baina talde gorriak
trampak leporatu dizkio. Aitzaldek, hori nik inditela. Libro, txile, Hor nik pila hori nik inditela. Ez tetela kusinik. Urki, aizan, nire bola nik ikusi detena, bintzat, aizan eramaten da zen diot, dize hori neri adek. Urki, utzi pila. Ni zerrak pila. Buen dios. Que no, Telmo, tranqui. No, tranqui, no, tío. No kontura ya, no te jode. No, hombre, tú. Garrapau diot, baten bati, horti nire belar bola garrapatzen. Ni torta jundau eta inor bueltan etzeoken. Talde urdina joku zikina inez. Talde urdineko batek. Goien egon man, Urkik. Urki! Joko zikina, Bihurri? Bueno, nik ikustetena da, Urki hor dana ematen aizala. Aizala dana ematen behar saltxan, kristo lan aintzun. Nik uste lanik gehien behak ingozula, goian zehenen zea jende hartin, eta dana ematen aizan. Baina, leporatzen dioten joku zikina? Bueno, joku zikina hainbeste pulsaziotan da, hainbeste presagin da, hainbeste zeagin bat, bueno, beti egote da joku zikinen bat. Izatea bat, eta Urkik intzun, bueno, aprobetxatu. Zea, beste ze hori, eta behar lana segi. Nei harritzeitena, telmo egotea pilak iten, eta gero aldeit, ja, pilak urruzela dituzu, egon nahi eta jango, eme. Ja, baina hori ez da iten, ez dakit, osea, zuek dakazue zuen belarrak... Amaiak hitz egin dezala. Ze beharrak azuzuk, zure belarra baldimakazu, ze behar dakazu bestenak entzeko. Zurian hilana. Baina zure toki baldimakazu, zure belarrak hartu. Karmelek zerbait esan nahi du Urkiren laguna data? Karo, nik uste dut haien belarra bukautzala, eta gero Urkik hartu zula, juntzan, inoiz ezabien esan, hau ezin da zuertu, hau zuen satie da, hau bestien satie da. A ber, mesedez, hartu zula pilatuta zegoen belarra, ez suelto zegoen belarra, hau da. Baina ez zegoen inor. Bat horren gainean. Eta, bueno, ala ere, gero berak eman zabi, oza, gero haiek metatutako ere pasazitzaien beste taldeai. Etzan iguala hortik emantzun pilatak eutzi zilena, eta betokine belarra bazio, nahi bazu neskori hartuta bindu, Eman ziren harrapatu zioltelako. Harrapatu zer, hau goku bada. Ezuak esaten zuen modu. Horregatik ematezun. Azkenean joku hori da. Eta Urkik harrapautare etzen eman beharko. Bestek espabilatzeko pilak indali mare Urki listoa izan da eta pilak hartu ditu. Aia Urkita ziteten, baina uste bere taleko izaskun dauen jarrera dala txalotzekoa etzea ondoai eta gauzak ondo berdia. Bai, hortan. Txalotzekoa baldin bada eta uste baldin bada zuen txaloak, eman? Ondo! Nik Urkiri eskerrak eman edizkiot, ze ikusten Telmo bere honetik atea dula, eta orduan gustatzen zaiz, Telmo ezberdin asko ikusten egea reality honetan. Telmo negartia, Telmo aserre, ikusten ETV-ko reality guztietan, Telmo bat behar deula, mesedez lehiakide bestela. Joku zikina edo aipatzen dugula, edizio honetan ere horrelako beste salaketa bat ere entzun izan genuen, Goikoren kontra gogoratzen duzue. Ba, bere lagun bat ere hemen daukago Julen Gabon. Mikroa heltzen den bitartean, hori da Julen, Goikoren laguna. Goikoren kontra ere salaketa bat egon zan. Bai, egon zan, bai. Eta, ze uste duzu? Ni ez nago adoz, salaketa horrekin ez nago adoz. Ez du joko zikinik egin, Goikok? Ez, a ber, lehiaketa baten zaz, berak esan, pultsazio kaltua die, eta zuzaiatzen zara, zure taldiak irabazten. Era berean, gaur ikusi duguna, hau da, igandean gertatu zen Urki, nola ikusi duzu? Egin duena? A ber, ez dut esaten garbiena dana, baina, bueno, zuk moltxo bat itxen dozu, izten dozu hor, eskina baten jabe barik, ba Urki argi dau eta aprobetxau itxen da. Ez, eta lehiaketa baten zazenian, zu alegintzen zara zure honena itxen, eta zure aurkako albudu zu apur bat aprobetxau eta oztopatu. Baseritar bate batzeki belarra nola biltzen da, eta ni pentsatzen dira pilak egite jundiela besteke eta gero dana bate hartu, osea, beare estratega izan dek. Bea, listo, baina ezke estrategako aldio da joku baten, ez? Horretarako gaz joku baten, natoz irabaztera. Baina joku garbilar ez da, ze be belarrak belanak eta azken nahiko landake, belanek eta beste joku garbila ere politia eta hemen kritikatzen nahi hasierren joare jodula ez dakize, eta horpegira indu eta be atzetik zea biltzen pixka pena emateu, azkenean Urki pixka pena emateu. Ez, horretarako beraz epaile batzuk ez, eta epaileak joku zikina bada, epaileak bezeoz esan biko daue. Zikina ez, baina garbila ere ez da. Esan behar dagoenak parketu Marko, oraintxe bertan. Azkenen ikusia belarra soberan zola, eta zehaizea beste multzotik hartzen. Zait,
Belarra... Nik uste belarmetia inbizala behian eta ez goixan, ez? Eta nik uste dut hor apur bat lia bendiela. Batu dago belarra dana goixan eta ez dago bidali bera. Ba, izan apur bat argisa eta batzen zoia zen egin fanerueten bera eta bidali bera. Ez itxi hor goixan eta nire uste zurkik indau inbizauena, osea, putoa. Zon, distraituta zeon, pesten hartzen. Azkenen zure hain batzu eta pestena utzi paken. Hau polemikoa izan bada ere, prestatu zaitezte, urrengoa ez da txikiagoa. Asko hitz egin da, gorriek irabaztean, edo irabazi dutela jakitean egin dutenaz. Asko hitz egin da. Bueno, euren gauzak bilatzera joan ziren, txabolara, eta txabolan hause gertatu zen. Nik uste begibistako dala nork irabazi duen. Talde gorria. Orduan, lotxagarria iruditzen zait hartutako erabakia. Lotxagarri. Biratu eta meto ikusi, beste ikusi, bueno. Xokian nau, uste nauen irabazitza zauko gula. Bueno, gero ikusiko dugu txabolakoa, baina hau, nola ikusi duzu, Nerea, nola ikusi duzu talde urdina? Bueno, talde urdina ikusiet galtzen nahiko gaizki ez dakila galtzen, normala da, froga guztiak irabazi dituzte, eta bueno, azkeneko hau asko kostatzen zaien enkajatzea, baina nik uste dut gero, ja frogak ikusi dituztela, eta bueno, ez dago besterik, nik uste dut nahiko argi dagoela, nork irabazi zuen. Kepa, ez dula, atea zeio, lasa ikizuna. Bueno, bai, argi ikusten zan, argi eta garbi ikusi da, aurreko fenomenoa norbaitek azaldu zuena, hemen txedola, guain beste taldean. Orduan, fenomeno bai jarra. Dena den honetaz asko hitz egin da batez be, belar metak direla eta urdinek uzten zuten eurek irabazien behartzutela, eta azkenean gorriek irabazi zuten. Zuek ziur aski horretaz hitz egin duzuela, ezta? Sare sozialetan asko hitz egin da honetaz. Azkenean, erabakian nortzuk hartzen duten badakizue, adituek jakin dezagun zergatik hartu zuten edo hartu duten erabaki hori. Gurekin, Jon Areitio baitago. Zarbadila Jon Areitio, mesedez. Gabon! Gabon, Jon! Ongi etorri, plazerra, hemen izatea. Arzen nolako iskanbila sortu den honen inguruan. Batez be, urdinek hartu duten haserrea ikusita eta entzunda. Galdera zuzen bat egingo dizut, Areitio. Ota. Zergatik irabazi dute gorriek? Bueno, argi eta garbi alditu da, ez? Igandean ikusi genuen, Amalurre eta biek probazio aurretik irizpidea jarri genituen, eta bueno, irizpide horiek bete zituztenak, edo ongien bete zituztenak, talde gorrikoak izan zirela. Eurek ez zuten non hartu ba? Bueno, hemen beti aurrekoan nik ere errepikatu nuen, txonporanen bi aldeak daudela, irabazten dugunean, beti pozik eta gauzak ondo ateratzen dira, eta galdu ezkero, horre etortzen dira liskarrak eta tirabirak. Bai, hemen ziur aski gure solaskideek ere euren iritzia izango dutela. Zuk dena den frogak ekarri dituzu, lehenik eta hemen ikusten dugun irudia ikusita, baten batek pentsatuko luke, urdinena altuagoa da, Areitio? Bai, guk hainbat irizpide jarri genituen. Alde batetik, aurrena, metaziria zentratu dagotea. Bigarrena, meta ongi prensatuta, belarra ongi zapalduta egon bartzuela, eta meta ongi atonduta. Argi ikusten da, gorrian metaziria ongi zentratuta dagoela, urdinan bazterturik, eta belar meta ongi zapalduta eta ongi atonduta. Oiek arrazoiak Areitiok eta Amalurrek emandakoak, euren erabakiaren berri eman zutenean, baina ikusi ditugu haserriak, justo auzolan proba bukatu bezain pronto, baina haserriak horrez ziren gelditzu. Begira bestela negutegian zer gertatu zen. Nik horregatik proba bukatu eta berehala hartu dela hortzekoa, naiz. Ziazu bukatzen da gero entzengo jazu. Ziria, ez egon ongi zentratuta. Nio ados. Metare erdin ikuste banik, zakit? Egite gehiago zapaldu dara. Bestean metare ez taliatu. Nik horri deitze jo metar die. Bela, no baino. Haure muitzek? Eta belarra arteatzen hemen ez aldau ba, belarra. Baina ondo pentsauta nahi honian, denbon erdie,
etzan dago manitzen, goien. Hor daun traktore etorri eta arre botako, baino bestela, a ber. Ez dakit berriz esatia pena mezidun, ozue zeatik ateko zean. Hortan utziko. Hortan utziko dugu esaten du Urkik, baina hortan ez zuten utzi. Hor ikusi ditugun irudi batzuk eta berriro ikusteko aukera izango dugu, bai Urkik eta bai Jokinek euren eurek hau egin zuten. Bira, zer esaten duten. Ez ziren fidatzen eta dut dauez, metak ikustera joan ziren, ikuskatzera, ez da? Urkik esan du ez, hemen utziko dugu, baina ez zuen bertan utzi. Ez zeuden ados, metak ikuskatzera joan ziren, baina guk mandako arrazoiak oie ziren, eta argi eta garbi ikusi genuen hasieratik zeintzuk ziren irabazleak. Ez dakit hemen guztiok ados zaudeten, Josu? Bai, ni ados epaiekin uste erabaki ona hartu zenutela. Epaiak baino adituak dira, eh? Adituak, hori da, adituen alde. Eta uste bazkenen bi taldek juntziala irabaztea, biek egin dutela lan ona orokorren, baino zuen irizpiden arabera, talde gorrek irabazi du, eta punto. Ander, Jokinen laguna da, Ander. A ber, ni uste garbi dola ez da. Metak aldearreku de. Bate biratu, beste biratu, eta, klaro, Jokinek eta Bantia benian belarra niku batea da, ba. Ni uste garbi dola, eta beste gauza bat... Baina, zesaten naizea, lau izpia eta julatan nahiko belar? Garbi asko ikusia lau urtzekoakin intzunian Jonek ze aldea zan? Urdine bezalako goguak itia bat Jon ateako zan. Ander, tamaina ez da garrantzitsuena. Tamaina ez da garrantzitsuena. Ez zentratu hortan. Tamaina ez da garrantzitsuena izango, baina talde gorriko metakin biko nejok asteteako jana hauek. Oitxe askokua da meta gorri hori. Ez. Zu meta ditzen askotan ez zehatxu ba izango. Hoi prensatu bat zegoen. Besti alde horren, hoi aki muitze zan eta hauke alde asko zegoen. Baina, baserriako zin hartuko zu jarrizkeo. Prezio igualia. Aurrena hau, jo gaine belar gehiagotako baiote betetzeko. Baina besti Ander Amaia, eskerrik asko hemen aditu bat daukagu eta berak hitz egin behar du. Bai, ez, Anderri erantzuteko, Jokin eta Urkiri emanien arrazoi berrera emango dizut eta zuk erantzungo diazu. Baserritar batek meta egiten duen orduan, meta horren helburua zein da? Bai, ne guztiak oitia. Ongi. Eta horretarako irizpideak bete barre ditu, ez? Bai. Meta ez balimago ongi zapalduta, ura sartzen zaio, belarru hori usteldu egiten da, eta zuk udan egindako lan guzti hori pikutara doa. Eta hemen, Amaiak esan duen bezala, belarra ongi zapalduta dago, eta baliteke nik ez dituz esango kantitate berdina dagoenik. Baina zapaldutako meta hortan dagoen belarra asko da. Areitio, itxoizu pizkabetan gainera, zuk zeuk ateratako irudiak ekarri dituzu. Ikus ditzakegu gainera zuk oraintxo bertan esaten duzuna arrazoitzeko, ez da? Hemen dauzkagu. Konta idazu, Areitio. Banekien, tirabira batzuk izango ziala, eta probaren ondoko egunean, nire mugikorra hartu, eta argazki pare bat atera nizkien, bai, meta bakoitzai. Alde batetik, gorrien meta ikusten duzu oraindik, bertan berdin jarraitzen duela, eta urdinen metak, hemen garbi ikusten da, ziria ez dagoela zentratuta. Urdinen meta! Gauzak gehiago esan behar ditu, baina Anderren aukera izango da. Nik estimatuko nun meta hori argazkilea angulo igualetik eta distantzi igualetik ateatzia, Porque urdinena doble jazan, hoi aurrenekua. Ta gaina garbi esan zenuten, prueban alturare barrun sartzezala. Baina altuera ez da irizpide bat. Lau irizpide, bost irizpide desberdin daude, bakar batek ez du besteaga irabazten. Dena den, oaintxo bertan itzen duzue, hau puntu bat izan da, irizpide bat izan da, ez da bakarra, ez da? Lehen komentatzen genuen metaziriaren kokapena, alegia. Egitura egiteko, ez da? Egitura egiterako orduan, esan genuen metaziria, belar kantitatea, nola prosatua zegoen, ongi atonduta eta ongi zapalduta. Hemen ikusten dira zuloak, hor ikusten da ez direla ondo, zera edo ez dala oso egitura trinkoa, eta batez be, lehen komentatu duzuna, urdinen metaziria, ez da? Ez dagoela? Ez dago erdian guztiz. Ez dago erdian. Baina, Areitiok ere beste froga bat ekarri du, eurek, bai Amalurrek eta berak, emandako erabakia arrazoitzeko. Eta askotan esaten dugu, animaliak daudela, baina Areitio, askotan animaliek erakusten digute egia edo. Pertsonak baino askoz ere azkarrago dira, eta hemen ikusten duzu, han baserrian bi asto zeuden. Bi metabelar eta bi asto. Astoa nora jundira.
gorrien metara, ala urdinen metara. Ez dakit, hoi gorrina izango noski. Urdina. Zuloak, belarmetan, meta urdinan daude, zergatik. Belarra ez dago zapalduta, erraz jaten dute, meta hori ez dago. Hoi da kantitatea importa zailelako. Ez. Hoixe baiet. Kontatu alzean, leheno zesan dago ez esaten naizean. Zer leheno, belarra, hemen, gora, ozean da, oso ondo zapaldu babelizea, etzan jetxiko eta metoido jetxilla, Ondo zapaldu babelizea etzan jetxiko belarra, Jaten atxilla eta animalia goxoa jutea. Ba ez, animaliare jutea, harinea, errexea jatekoa, ez gorrea. Zuke hau xingozen duke, zure gorrea etza, gongo zure biguina, gongo zen. Hauxe. Agian, zera, animaliak elikatzeko lehiaketa bat egin izan bagenu, agian, erabakia ezberdina izango litzateke. Areitio, plazerra izan da, ez da azkena izan, urrengo batean ere etorriko zara eta. Plazerra nire da. Eskerrik asko, Jon Areitio! Erabarte! Zenba gauza ikasten ditugun, Zenba gauza ikasten ditugun. Astoa hor jaten egon zela tira da. Lehen aurreratu dut. Polemika handia sortu dela batez be, gorriek irabazi dutenean, erakutsi duten jarrerari buruz asko hitz egin da, hau da, txabolara bueltatu direnean, ezta? Bueno, irudiak nik jarriko dizkizuet, eta zuek erabaki, hauek gorriek irabazten ondo dakiten ala ez. Ikus ditzagun irudiak. Hauei ez dio bezerrelagako, hau nik. Hau hostia. Ikuste aldezu porroa. Hala, aztua, jantzak, motel, nahi hoita aztua jatia. Venga! Jaleo! Hostia, que guarros, ¿no? Francis Idorrek altzatzen du, Markok ere bai handik ere hitz egingo duzue, baina hor ikusi ditugun eragileen artean, batez be, petatu ikusi dugu porruak botatzen, eta Mai Carmen. Hori egiten du etxean eta hurrengo gunean jaten du porru egosia baionesakin. Horrekin ja esan duzu da. Ez zaizu gustatu. Ez, nola ba. Inoi ez, hori. Nik uste ez, jarrera hori ez diteke egin. Baina baitare, baina ez berengan, porque bera etortzen denean hitz egingo dugu etxean. Baina talde guztien alde esagin barra dauket, 4 aste zamazkitela oso txarrak. Azkeneko astean entzun zuten, guk horrela janda ez da etorriko hemen inoriri baziko digunik. Eta zeuden, peto inda. Orduan, oso gaizki egina, etxea etortzen denean. Justifikatzen duzu nola bai? Ez dut justifikatzen. Baina arrazoia izan daiteke galdu dutelako? Ez dut justifikatzen. Ikustet, sufritu dutela asko, mespretxu asko egin dizkiela 4 astetan, eta hori da bere ateera. Ez ditut justifikatzen. Ni bai, justifikatzen. Azkenen hobeto astoa jatea, beste taldea baino. Marcos, hortako itizea hartu eta itizu animalia ima, baina jateko lurrea botatzea, baina baserritar bezera da lotzagarria. Baina horretako botasun... Gerrilla puskatzen dugu jateko adotzen, batuko lagotatzen. Jatekoa lurrea botatzea, eta gaina baserritar bate jakinta, zenbateko gerriko min pasatzeten oiek sortzen, da lotzagarria. Imezu hartu, eta eman animalia, baina lurrea, peñez, ez. Julen! Bai, guztiza esan dakuaz, ez, jarrera oso lotzagarrixa, gero urdinak askar kritikatzen dituzte joku zikinakin, ez, eta aukera badaukienian ikusten da zeitzen da bien. Erakutsi da bez dakitxela, ez galtzen da benian onartzen, eta irabazten be nahiko txarrak dira. Ez zer, debekatua dago egitea? Zari bakarrik ikusten. Ez dau debekatuta, inak ez dau esan debekatuta dauenik, Joku zikina zuek esaten zuena besta, baina horrean zikinak, baina hori nalda, ez? Ba, eman animalia, baina lurrez ez dara politia, bale, baina ez dakit otxagarria, ez dakit zegoena, ez que gelitu zan pixka kutre, barregarria beste zer baino. Gelitu zan barregarria, pixka txungua, oso gia los malotes, baina en plan kutre, osea, porroa botatzei jugu. Nagore! Etzan hain besteako izan. Nagore! Edukazio falta izugarrie. Hoi azteko, edukazio falta izugarrie. Ni nahi nuke jakin, alrebes ingo balimazien,
Zer gertatuko zan, baina ez Hoi da, zer gertatuko zan, edo ze opinio ukiko zuten. Edukazioa, zero. Agore, Markok erantzungo dizu, Markok erantzungo dizu. Hoi provokazioa da ez, bale, alde batetikan provokazioa da. Hombre, kristona. Baina, entzun, urdineke bai, provokatin zuten lehengon sagardoakin eta txuletakin, hola egiten bestei. Baina eske bestek tripa beteta ekarriko balu ere berdin esango zuten, eh? Bete inda etorriko diela. Baina hoi provokazioa berdin. Carmele. Niretzako janaria botatzea berdin dozta basarritara bazara edo kaletara bazara. Janaria lurrea botatzea ez da provokazioa, ez da, hori da tontakerie. Hori da, errespetu falta ikaragarria. Ez besteentzako baizik eta guztientzako. Osa, janaria lurrea botatzea iruditzen zait, lotxagarria. Bueno, inorrekezu janaria botatzen basurara. Ez jaten denetxen. Hola, berri. Mari Carmen esara ditzen da. Jarrera horrekin totalmente ados. Izan da penagarria. Baina hemen ez dena hitz egiten da talde urdinak 4 astetan segidan egin dutenakin eta hori inork ez du esaten. Eta hasieratik bi taldea daude oso desberdin, hemen salduak esantzun lehengo astean. Eta hori tapatu egiten. Aurrerapen bat jarri behar dizuet oraintxe bertan, aurrerapen bat, gauza bat gertatzen zaiolako beste lehiakide bati. Andreari. Ondo ikusi aurrerapen bat besterik ez da eta Laister bere ala azaltzen saiatuko gara. Andreari, galdera honako hau da, Andreari zer gertatzen zaio? Lasai, Lasai. Zenolako gaua daukagun. Bueno, jakin dezagun sare sozialetan zer esaten ari zareten. Jon Fernandez, Gabon! Gabon, Claudio, Gabon, guztioi, gauza pila bat komentatzen ari dira gaurko gauean ere Twitterren, eta hasiko gara esaldi batekin, repasatuz. Hementxe Salvatorrek proposatzen duen hau. 2021 bateko ligatzeko frase klabia. Sartuko izut, mejores amigosen. Petatu 2021 bat hortxe ikusi dugu, Petatu eta Luziaren arteko zita hori, eta hementxe ligatzeko frase bat proposatzen diguten ikuste dut, probatu beharko genukena, ezta? Agian funtzionatu lezake. Gauza gehiago, Joareak, zeresan handia gaurko gauean platoan, eta zeresan handia ere Twitterren. Hementxe Julen Etxaidek esaten du, aiz segonekiaz aukera hau izango balu, ez dakit, igual beste gauza batzuk gertatuko ziren lehengo urtean honekin. Gauza gehiago, memeak ere, Claudio, iritsi zaizkigu gaurko gauean, eta honako nahiko interesgarria. Asier aka Judas. Kontuz hauek hitz handiak direlako. Eta Claudio, bukatzen joateko, mugimendu bat zabaldu da Twitterren, eta mugimendu hau, platora ere ekarriko dugu gaurkoan. Baserriko Twitteroak kedada bat behar deu, beraz, Claudio, proposamen honekin, hortxe, geratzen gara. Ez dakit neu apunta naiteken ala ez, baina gustora jungo nintzateke, Inbehar deu, zerbait antolatu beharra da. Oso ondo, komunidadea sortzen dugulako, oso ondo, txalo bat, txiolari guztiei! Txalo bat, merezi dutelako! Nataliak jarri duen aurpegia, Segonek Joarea izango balu, edo izan baluk, ai ama, eta Nataliak ez dakit, muturra okartu duena beste baten batek irripartxoa bota du, horrutziko dut. Irripartxoa ez, negarrak. Negarrak ikusiko ditugu, gehiago. Andrearen negarrak. Lasai, Andrea. Beste gehola bileko behar. Ez zure kulpa, hombre. Zer gertatzen zaio Andreari, hori urrengo atalean igande honetan ikusi ahal izango dugu. Baina oraintxe bertan badakizu zer egingo dugun, zuek aukeratutako favorituak edo onenak zeintzuk diren, oraintxe bertan jakingo dugu, baserritar onena, zuek badakizue aplikazioan aukeratzen dituzuela. Bueno, hemen bederatziak, gelditzen diren bederatziak. Zein izan daiteke, zein, a ber,
Asierrek, Ez nirek esaten. Bengoz jokinez, gaur jokinez. Jokinek ja orain arte irabazi ditu danak, ez? Xabi ematen du. Oso ondo. Eskertzekoa da zuek esaten duzuena, baina azken finean eurek erabakitzen dute. Eta zuen arabera edo zuen erabakia delako, aste honetako baserritar onena Izaskun da! Mira, Nagore bere laguna pozik, Nagore, bueno, aldaketa bat, nobedadea izan da, Izaskunek irabazi du tituloa aste honetan. Jakin dezagun, kaletar onena zein den. Bederatziak hemen dauzkagu, zein, hemen zer, aurrekoan ez duzu asmatu ba? Nahi. Tania. Telmo, bai ez duzu duzue. Tania. Mirenek esan du Tania. Nahi. Baina nahi atera ezkero, orduan izango litzateke bikotea. Jakin dezagun zuek, zer erabaki duzue. Nahi! Nahiren laguna! Ez egoen dudari. Ondo, bikotea, azkenean, Izaskunetan, kontu zibil. Bigarren azez jarraian baita. Bueno, ikusiko dugu, urrengoan zer gertatzen duan. Kontuan hartu hau da, ikusentzuleek aukeratzen duten favoritoa edo, honena. Hauek izan daitezke orduan lehiak eta irabazteko egon daitezken aztarnak. Zozketa, zuek botoa eman duzuelako eta irabazlea, aste honetan lakor saria irabazi duena, Lazkaokoa da, Aimar Eskurra, Aimar zorionak, zuretzat, lakorren eskutik, saria, erronka, aste honetakoa berezia da, hasi dira jau, dantzan gainera, hemen plato honetan gauden guztiok dantzan egin beharko dugu altxaipurriak mesedez, etorri zaitezte zuekona ondora, TikToka, badakizue bi aukera eman dizkizuegula, eta zuek, Biurri prest! Lesionatuta zatozela edo... Zendau naiz, ja. Zendau zara. Hoi da. Bueno, bi aukera eman dizkizuegu, eta aukerak onako hauek dira. Lehenengo aukera, hause. Lehen aukera, baina bigarrena ikusi behar dugu, oraintxe bertan zein izan den, bigarrena hause. Errezagoa, omen da. Hau, bigarrena izango litzateke errezagoa, Marilla, hau errezagoa. Eta orduan zuek zer uste duzue? Errezena edo zaiena aukeratu duzela? Zaiena! Bai, miren presaude! Mari Carmen! Miren jetxi bera, Txon, pizka baten. Danak hor da, nik zera zuzendariari galdetu behar diot, zuen aukera zein izan den, guk TikTok, dantzatu behar dugun TikToka zein da, lehenengoa edo bigarrena? Guk, oraintxe bertan, dantzatu behar duguna ja aukeratuta. Bale, nik esango dizuet, igande honetan atal berria daukagula. Eta hurrengo aste artean berriro baserria zuzenean. Orain dantzan agurtuko baitugu saioa. Aukera lehenengo TikToka izan da, beraz, 3, 2, 1, lanera! Fantastic, big ship of the ocean and the big Titanic, woman and ice, sweet, energetic, big ship of the ocean and the big Titanic, woman in I like to move it, he like to move it, she like to move it, you like to move it, physically fit, physically fit, woman, physically fit, woman, ice, sweet, fantastic, big ship of the ocean and the big Titanic, woman and ice, sweet, energetic, big ship of the ocean and the big Titanic, woman in I like to move it.